Euskal Encounterra informatikari eta informatikari zaleentzat parti deituriko ba, bilgune bat da. Azkue Fundazioa bertan egongo da, azkenean gure publiko objektiboa hor egon daitekelako. Gure asmoa da nolabait ekitaldian euskararen presentzia nabarmentzea, eta euskara erabili daitekeela ere teknologia eta internet munduan azpimarratzea. Euskal Turritron deitutako makina asmatu dugu. Makina honek egiten duena da euskaraz botatako tuitak krispetatan bihurtu, tuit bat botatzen denean pantalla batzuetan agertuko da tuit hori nola krispetetan bihurtzen den eta prozesuaren bukaeran krispetak lortuko ditu. Orduan nahi dugu krispeta hoiek izatea euskara erabiltzearen simbolo bat. Han dauden lagunei laguntza eskatuko diegu eta begirale batzuk edo egongo dira dinamizatzen, gu ere egongo garan giroa ematen eta dinamizatzen eta jendea animatzen Twitter euskaraz erabiltzeko eta Twitterren konturik ez daukanari ere laguntzeko kontu berri bat zabaltzeko. Eta egin behar izango dutena da hashtag edo traola jakin batzuen bidez tuiteatu. Parte hartzaileen laguntza hori sustatzeko lehiaketatxo bat jarri dugu martxan, tuit originalari Xbox kontsola bat emango diogu, sari moduan. Gero bigarren sari bat retweet gehien lortu dituen tuitari ere Apple ordenagailu iMac bat. Tweet gehien bota dituen erabiltzaileari Apple iMac bat ere emango diogu. Badauzkagu ere Sony e-reader e-bookak eta Microsofteko sagu inalambriko batzuk, eta horiek beste erabiltzaile guztien artean sosketatuko ditugu. Guztira 4.000 parte hartzaile daude, ordaindu behar dutenak eta parte hartzen dutenak 4 egunetan zehar, baina zabalduta dago ere publikoari. Joan zaitezke ikustera zer egiten duten, ekitaldi batzuk publikoari zabalduta daude, adibidez Paramount Comedy monologoak, gero enpresatarakunde askok beraien estanak jartzen dituzte ba produktu berriak ezagutzera emateko, orduan edonor hurbildu daiteke bekera egun horietan ba partia ikusteko eta hobeto ezagutzeko.